Aixi, guandik ez ze pentsatzen duzu, Nazareta bueltatzean aldiro? Ba, ez beti, baina batzutan oloipurdia jartzen zaiak, baina bai, ba, azaleratzen diala, ba, bestelako emozio, eta hainbat, ez intzili gehatu zian, hainbat gestio edo kudeak eta, baizik, eta, ba, bueno, olako bizipen bat desunian eriotzatik egin gertukua, ba, normala da, ba, berriro erronka hortara bueltatzen zanen, toki berdinea, eta batez ere ja, olatuak ja kalibre o tamaina jakin batetik angora dihoaztinen, ba, zuzeu konstiente zea, de, ostras, berriro gertaliteke. Baina, bueno, sorionez beti erantzuna, nire aldetik emintzat, nire buruei bota izan diotenean, urte garai eta epoka desberdinetan, beti erantzuna berdina izan da, eta bai, nahi dut, lehen baldean, bultatu. Jogin, zu handala ez dio hilabete asko, berriz ez zulu haitzulu izinela, zen loako sensazioak izan zian? Ba, egia da, ez da, urrian edo bisita bat egin nion, ez da, behar bat sentitzen nuen, barruak eskatzen zidan, udara bitartean, bueno, indar animiko askorik ez nuen, nahi nuen, baina ezin nuen, eta, bueno, ba, azkenian egua iritsi aurretik, ba, jun itzan, ez da. Momentu gogorrak, baina, bueno, aldi berean, ba, onak, ez da, bat eskerrak eman, ez da, handik irtetzea benetan miraria izan zelako, ez da, nik aurre irudi bat edo nuen, nola izan ziteken zuloa, nola erori nintzen ze ikusten nuenan, ezer gutxi, eta gero errealitatean, ba, oraindik ere miraria handiagoa dela, ez da, jabetu naiz, ez da, ertzak bazter guztitan, eta han gorpua iriki gabe beraino jeistea, ba, kontuatu nintzen zaila zela, ez da. Gero eskalatu nuen ere eskalatzea negoen egoeran, ba, zaila, ze ba, bi eskukin ere nahiko lan izan nituen, ez da, bisitaldian, sokakin, eta nahiko urduri ere jarri nintzen, ez da, soka laguna, bi esku, eta ala ere ezin irtzen, ez da. Orduan, bueno, ba, eukin nuen aukera, eskerrak eman, agurtu zulua, berriz ere jetxiko naiz, eta seguruna umei ere esan diet, ezta, bisita bat egingo diegula, edo noiz bait, eta pixkat heldua bak izatean, eta neroni ere indarrak hartzen baditut berriro ere jetxi ez dakit, baina bisitatxo batzuk egingo dizkiot zuluari.